zinemagile veterano batekin egon gara orain arte, Juanmi Gutierrezekin, Baules dokumentalaren inguruan, baina orain, bere lehenengo filma estrenatzera datorren zuzendari batekin gaude, Oier Arantzabal, kaixo, zer moduz? Ondo, ondo, hementxe ba, aurkezteko desiatzen, eta eskertuta ba, olako plaza bat eukitzea ze aurkezteko, ez, amaikan. Amaika eta beste gainontzekoak, zei, Davide, elkarlanean gaude hemen, baina bueno, gogotsu orduan, bai, urduritasunik ez? Egia esan ez, ez dakit, erraroa da sentsazioa, baina nago urduri, nago ba, espektante, esan da bitzik. Espektante? Bai. Ez, baina gogo handiarekin, ba bueno, bizkarreko zama hori konpartitzeko. Bai. Bai. Zu orain arte Donostiko zinemaldean egon zara, baina bai. Beste alderdi batean, kazetari lanetan agian. Bai, tokatu izan zait, bai. Eta orain nola dara mazu beste alde horretan egotea? Ba, arraro, berria da, niretzat ez, baina... Baina tira, ezagutzen nuen pixkat nola zi joan kontua eta ba, prentzaren lekua berean egon gera ba, bai. Demora pasatzen. Bazenekin batetik bestera harituko zeinela, denei erantzuten. Bai, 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 bai. Erantzuten saiatzen, aber ondo espresatzean eta ondo azaltzen dugu gure pelikula. Ziur baietz, ari gara margolaria lanari buruz. Bai. Oier, nola okurritzen zaizu Mikel Urdangarinen inguruko dokumental bat egitea? Nola hasten da guzti hau? Ba, nola bait, nik baneukan gogoa edo, bai. Baneukan dokumentalarekiko ba, gogo bat, ez? Baneukan dokumental bat egiteko gogoa, ez? Kazetaritzatik ez da bil oso urrutik? Hori da. Dokumental gintzan, bai? Bai, horregatik hain zuzen, ez? Eta nahi zinema asko guztatzen zait, eta dokumental gintza ere asko guztatzen zait. Mm-hmm. Enintzen inoiz ausartu, ba, salto hori ematera, ez? Baina Mikele egin topo egindakoan, ba, batu zian hain bat baldintza. Nik alde batetik ba, Lutopetekin azkenengo hiru urteak nahiko intensoak izan dira. Proiektu batzuktan ibili gelako, hainbat musikarekin lanean eta Arkaitzkanorekin, Jose Arrasenperenekin. Eta bide hortan nik ba, nire kastari izena piztuta neukan, ez? Eta ikusten nuen ofizioa, ez? Artistaren ofizioa ikusten nuen lehen pertsonan. Eta pizuizetan gogo bat, ez, hori kontatzeko. Eta Mikel egin topo ginuen, Alain Urrutia artistaren erakusketa batean, Santanderren, Rafarekin bio joan ginen, eta topo... Rafare, musikari taldekidea duzu. Rafarro da, bai. Eta bueno, topoin genuen erakusketa hartan, Mikel egin, eta hor sortu zen, ez? Hor sortu zen aukera bideoklip bat egiteko, eta nik esan nion, ba, bideoklipa bai ez, baina dokumentala ere bai. Hasiera batean orduan bideoklipa izan behartzena edo hasi zineten hitz egiten. Ez hainbeste, berak oraindik hasi gabe zuen margolaria diskaren sorkuntza, ez? Eta tira ba hor margolariaz hitz egiten hasi ginenean, oraindik ez zen margolaria izena, etzan, bere diskaz hitz egiten hasi zineten. Bai, disko berriaz hasi ginen hitz egiten, ba, bera proposatu zuen ba, bideoklipa egin nahi zula, eta hor sortu zen, ez? Eta gero ingenun beste gelitu ginen zarautzen, bai. Eta hor ja ba, hasiera eman genion, esan genuen, bai. Eta ze hasi zinen, zu bakar-bakarrik? Ze hor prozesu bat ere egonen da, ez zara bakarrik egon? Ez, bueno, hasiera izan zen nahiko gerrilleroa, esan dezagun. Gerrilleroa. Ez, ba, esan bezala baldintzatu bete zian, ez? Ba, Mikelek ateak zabaldu zizkidan, bestalde autonomo egin nintzen, ba, nire etapa amaitu nuen, pixkate etapa bat amaitutzat nuen, eta zinitzen ba, nire kabuz lanean. Uh-huh. Eta ba, osagai horiek batuta, ba, hasi ginen lanean hontan, ez? Eta hasiera ba, baten bikote dudan Larrañagarekin hasi nintzen ba, gerrilla formatuan. Bai. Lagun, hainbat lagunekin lanean, inbertsioa bat egin genuen baita ere, ba, bat ez ere ba, estudioko lana, uh-huh. Estudioko prozesua jasotzeko, kontzertu batzutan grabatzeko, ez? Okay. Eta ba, horrela hasi genuen, gero Maluta Films ekoiztetxea eta Ritxi Lizartza batu ziren proiektura apustu egin zuten. Apostua erduan egin zuten. Bai, eta horrektan aldatu du ba, lan egiteko modua, ez? Eta esan dezagun talde bat osatu degula, ez? Dokumentalaren bueltan. Oso gertuko taldea, bai. Ze lengusua ere tartean daukazu, ez da? Iker hor bai, daukazu? Iker Trebiño, bai. Bueno, familian
esaten dugu testigua pasatzen da, ez. Horre gure aitzitza, Ibartarra Kasimiro, aitzitza sana, bueno, ba, izarren egiten zuen lana, eta ba, zeukan kamara, lehenengo kamarak eta hoiekin bueno, trasteatzeko interes hori zeukan. Eta dazkagu, Super 8 grabatutako irudi desente, bai, garai hartakoak, oso zarrak, oso politak dira asko. Eta bueno, esan dezagun Ikerrek ba, zuzendari bezala ba, indula bere trajektoria, ez? Eta badako esperientzia bat, eta proiektuari eman dio, bauri ez, beste begirada bat, irakasle, niretzako irakaslea da, ez? Eta hori bat, nola bait, ba, Kasimiro entestigua ekarri du, nigan haino ekarri du. Bai. Ba, pentsa. Eta gainera zuk izan duzu aukera prozesu guztian egoteko. Bai. Prozesu guztia, behin grabaketak hasiak zenituztela, editatzen bai. Ere hasi zineten, horra hasten da pixka bat gidoi antzeko bat ere bai. Finkatzen, ez? Ba, genituen hainbat gauza nahiko garbi, hasieratik. Mm-hmm. Bat, ez genuela nahi egin Mikelen dokumentala. Ez da Mikel Urdangarinen dokumentala, hori ez da helburua. Da Mikel Urdangarinen inguruko pelikula bat. Hori da. Nik uste matiza hor dagoela, ez? Guri gehiago interesatzen zitzaigun Mikelek berak proiektatzen duen irudi hori. Mikelek proiektatzen duen irudi hori da universala, nire ustez, ez? Eta nola bait pelikula bada, omenaldi bat baldin bada, da, omenaldi bada artistaren duintasunari. Edo, nahi badezu, bere maite duen hori egitera ausartzen den horri omenaldi bat, ez? Eta hori oso argi genuen hasieratik, eta identifikatu genituen hainbat ba, gai, bai. Gakoak zirenak, bai. Eta horrekin hasi ginen lanean. Gero, esan dezu, ondo esan duzun bezala, ba, puntu batera iritsita urte eta piku pasa ostean, gidoia idatzi genuen Xabier Etxeberria, Martin Etxeberria eta hirurok. Eta eman genion ari narratiboak eta definitu genituen pixka guretzat, ez? Bai. Baina gidoia hori izan da guretzako. Ez da, saiatu gara gidoia eskutatzen aldan gehiena. Eta aktorek edo parte hartzaileak edo protagonistek ez dute inolako gidoirik izan. Hori ere izan da arauetako bat. Bai. Zuk egin duzuna, aipatu duzu Alain Urrutia, bai. Golaria bera, artista, eta suposatzen dut hortik joan endana, baina dokumental honek ere badu berezitasun bat, eta zuri beltzean da egina dagoela bai. Da. Ez dakit loturarik baduen batak eta besteak. Badu lotura, baina zuri beltza da autoestetiko bat, ez? Eta autoestetiko horrek erantzuten dio soiltasunari eta atentzioa jartzeari, ba, hain zuzen ere, gaiari, ez? Nola baita ere biluzten du pixkat gehiago, ez? Personajea, pelikula, eta oso bat dator nire ustez, ez? Orain ikusita, irute zait autu gona izan dela, pelikularentzako. Eta gero, ba, alainen bultzatu gaitu nola baita, ez? Bere planoak, o bere esena, hobeto esan da, montatzen hasi nintzanean, konturatu nintzen zuri beltza behar nuela, hori ondo azaltzeko. Eta zuri beltzean hasi nintzen montatzen. Eta orduan, ba, bueno, joan naiz zuri beltzean montatzen guztia, eta ikusi dut hori dela, hori nahi nuela, ez? Ondo etortzen zitzaiola historiari eta pelikulari ba, zuri beltza. Aipatu duzu, historia unibertsala dela, Mikel Urdangarinen inguruan sortutako pelikula da, baina unibertsala. Horrek eramaten hau pentsatzera ez gabiltzala musikari bati buruz, bakarrik artista orokorrean, artista edozein artistari buruz ari garela, ez? Bere ez ditugula bakarrik bere emaitzak ikusten, kuadroak edo ikuskizunak edo kontzertuak, baizik eta badagola askoz ere gehiago guzti horren inguruan. Prozesuan obsesio bat izan da, Euskalduna ez da norbaitek, edo Mikel ezagutzen ez da norbaitek, pelikula ikustean sentituko duen hori aurre ikustea. Obsesio bat. Alegia, saiatu gera abstraitzen, zenin Mikel ezagutzen dut, bere diskak erosi ditut,
jarraitu de bere trayectoria, baina horrek ez du balio. Alegia, atera egin behar izan dut, ez? Eta begiratu, ba, mexikar batek begiratuko luken moduan, edo italiar batek begiratuko luken moduan. Eta saiatu gera puntu hori, ikuspuntu hori lortzen. Alegia, pelikula intereseko izan dadin edo norentzat. Kultura maite duen, artea maite duen edo norentzat. Ez? Hori izan da obsesioa. Eta da, hori ondo esan dezun bezala da, guzaretu gera hor dago personaje bat, principala, nagusia. Eta da, artista. Bai. Baina artista generiko gitzen ginez. Eta artista horren ahotsa, artista horri ahotsa ematen diote Mikelek, baina baita ere, pelikulan zehar agertzen doa zen personaje guzti. Gainontzeko, bueno, badira beste artista batzuk ere, biolin jolea eta hoien bizitzak eta bai. Ikusten direnak, eta bai. Mikel pixka bat alde batera utzi, nahiz eta gero berreskuratu ere Mikelekin, eh? Baina horregatik esaten duzu, ezta? Bai. Orokorrean ari gara. Mikel da zabaltzen diguna atea eta Mikel da eramaten gaituena. Ardatz bat. Bai, eramaten gaituena bidaian, ez? Ze pelikula da baita ere, ba, bidaia bada, azken baten bidaia geografiko bat, baina bidaia baita ere, ba, artistaren ba, barrukalderantz, ez? Irakurri izan dizut, bidai bat ez ezagunera. Eta lain urrutiari ere entzuna diot, berak badu, zerbaiten bila badabilela, bai. Zerbaiten bila, ez dakiela zer den bilatzen dabilen hori, eta horregatik margotzen duela. Eta iristen denean, bilatzen duen hori, margotzen duen egunean, jautziko diola margotzeari. Bai. Bidai horretan dabil, ez ezaguna den bidai horretan. Nik uste itziteko modu bat dela, alegia, bilaketa konstantea dela, ez? Eta oso teitzianoa da alainen diskursoa. Baina ondo dio, monomito bat da, ez? Monomitoaren figura da Joseph Campbell antropologoak asmatutako eskema bat. Eta da zirkulo bat, ez? Eta zirkulo hori da heroiaren bidaia, ez? Etxetik atera, ez ezagunera eta itzulera, ez? Eta bai, ba, hortaz hitz egiten alainekin hori gure dokumentalare zirkulo moduan planteatu dugu. Da eskema bat asko errepikatzen dena, pelikula edo historia askotan, ez? Personajea badoa ez ezagunera, pasatzen ditu hainbat egoera, bai. Hainbat gauza deskubritzen ditu, eta etxera itzultzen da, lehen baino beteago edo ustuago. Eta hori da, pixkat, nolabait, bidaia hori, nik uste reflejo bat badala, gure pelikulan badagola zerbait hortik, ez dakit zenbat eraino baino. Zuk bidai bat egin duzu baita ere? Bat baino gehiago. Bi urteko, bueno, bai, baino, kontu honetan bi urteko bidai bat egin duzu. Eta suposatzen dut ere, ikusiko zenitula, zuk aipatzen zenitun sortzaile bezala diot, bete eta ustu egin zaituzten momentu horiek. Bai, asko ikasi dut, bi urte hauetan ni ez dakit zinegile konsideratu naiteken dokumental bat eginda. Nik oso gustora jardu naiz dokumentala egiten, asko ikasi dut inguruko jendearekin eta oraindik turista sentitzen naiz hemen, ez? Baina bueno, oso gustokoa dut eta gainera ba Ikerrekin alboan, Ritxikin eta Malutako lagun guztiekin, gero postproduzioan sonorako kidekin ere, sonora estudioko kidekin, ba, ezagutu ditu, sorte eukiet ezagutzeko, ba, fase guztik, ez? Eta hori, ba, oso aberazgarria izan da niretzako. Ba, bestua sentitzu zara orduan. Bai, eta ez. Bai, eta ez. Bai, batzutan bai, eta bestetzutan ez, baina hori da, ez? Ba, nik uste novelat idazten azizanean, edo luzemetraia bat egiten dezunean, edo ba, denbora luze bateko hausnarketa eta denbora luze bateko lana eskatzen duen gauza bat egiten dezunean, beti daude gora berak, beti daude momentuak, baina bidaia da, ez? Eta orain beteago edo ustuago daude. Musikak ere badu indar handia, eta musikan aritu garenok ere badakigu musika ez dela bakarrik soinua. Musikak soinu hori osatzeko isiltasunak ere behar ditugula, dokumentalean, film honetan, isiltasun hori entzun egiten da. Bai. Eta gauza asko entzun daitezke. Gauza pila bat, bai. Isiltasuna
ez baita existitzen, isiltasuna da egoera bat, eta egoera horretan entzun daitezke bestela entzun ezin daitezkeen gauzak, ez? Eta da, guk abia puntu bezala jarri dugun puntua da, eh? Da mise zuria, bai. Edo orrialde zuria, orri zuria. Da isiltasuna. Gero, dokumentalean, Mikel Urdangarinek ez dakit nola hartu zuen hasiera batean guzti hau egia esan? Ba, bueno... Claro, bideoklipetik dokumentalerako salto horretan, Mikelek bere burua ikusten zuen? Segituan egin genuen topo. Bai. Bai. Nik esan nion lehenengo gauza izan zen, nuela nahi egin Mikel Urdangarinen dokumentala. Horrela, saituko zuen orduan. Bueno, berak esan zuen sartzekotan, olako zerbaitetan, ekarpen bat egiteko izango zala, ez? Mm-hmm. Eta gure humilia saiatu gara ekarpen hori egiten. Orain jendeari dagokio esatea egin degun ala ez degun egin. Gurasoak agertzen dira ere bai. Bai. Eta nik uste hor amaren presentziak ere baduela zeresana kasu honetan, zoritxarrez ez dakit zerbait ikusteko aukera izan zuen edo ez, baina dagoeneko ja ez du ikusiko, orain gutxi hiltzelako, baina presentziak, amaren presentziak badu dokumentalean indarra. Ba, bai, familiak badu indarra, ez? Eta hasieratik antzan ba, puntu oso importante bat Mikelen bizitzan eta Mikelen... Osa, azkaren Mikel da artista bat dagoena hogei urte, osa, igaro dituen hogei urte bere lanetik bizitzen. Eta hogei urte horiek aukera ematen dute ba, hausnarketa batzuk egiteko perspektiba batekin, ez? Hamabi disko, hogei urte eszenatokietan, eta bizirik, ez? Eta indartsu, eta puntu hortatik beste modu batera ikusten diala iritzen zaio gauzak, ez? Eta horretik, ba bueno, ba familiak garrantzia handia du erabakian, ez? Erabaki claro. Hartu zuen momentuan eta bueno, lantzen dira hainbat gai horrekin eta Mikelen gurasoak garrantzia handia dute pelikulan. Zori kolpe latza izan da bai ekiposoarentzat, berarekin egon gea grabatzen, ez? Eta ezagutu egin dugu eta gure familiak ezagutu ditu baita ere eta bueno, izan da ba hori, guretzako ba hori, ez dakit nola esplikatu, ez? Eta guretzako hala izan bada, ba imaginatu familiarentzako gure aldetik ore bada ba pelikula hau berari eskaintzea eta hori eta bueno, hor dago, ez? Ama hor egongo da beti. Gainera, bere, esan nahi dut, zuk kontatzen duzun bezala, Mikelek hogei urteko trajektoria darama, baina Mikelek bere garaian autu bat egin zuen, irakasle izateari utzi eta musikari izan. Musikari izateko erabaki hori, entzuna dizut ere, egunero hartzen duzun erabakia dela. Bai, iruditzen zaitena da... Esan nahi dute musikari edo artista, bai. Zuk diozun ibilbide guzti honetan. Bai, da boto bat berritzen dena, nik uste gaina artista guztiek berritzen dutela etengabe. Bai. Iruditzen zait alde honak, are ederragoa diala, argiak are ederragoa diala, ilunak ezagututa, ez? Claro. Eta ofizio hontan ere, ba, bueno, esan dudan bezala dau da ofizioaren duintasunari edo artistaren duintasunari oda bat, ez? Edo omenaldi bat, ez? Eta alde hortatikan saiatu gera ba, jasotzen dana, ez? Eta Mikelen eskuzabaltasunari esker, ba, lortu izan dugu sartzea inor sartu ez den leku hortan, ez? Lortu izan dugu Mikelen barrura bidea bat egitea gu geuk ere, ba, artistaren zera hori, arima hori erretratatu nahian. Eta hor badago dokumental guztian oso presente dagoen zera bat, ez dakit nola esplikatu, artista heltzen duena bai. Eta mantentzen duena berean, ez? Badago zerbait artistari heltzen diona, bere barru barrutik, bai. Eta egiten diona jarraitzea bere artean, bere artetik bizitzen eta bere artean sinisten eta zera hori bai. Oso zaila da saltzen. Baina ikusleak harrapatuko du eta ausnarketara eramanen du orduan. Hala espero dut, bai, ez da. Bai. Leku ezberdinetan egon zarete, bai. Grabatzen. Asko. Leku askotan, bai. Okinawan ere bai. Bai. Uartean nolako izan zen bertako
oso polita. Bai. Okinawa da irla oso interesgarri bat, ze da Japonia eta Taiwanen artean dagoen irla bat. Bai. Eta ba 1800 da ez dakit amaiera arte ba herrialde independentea izan zen. Eta egonda China, Japonia eta Estatu Batuek kontrolatua, ez? Eta bertan dituzte hiru hizkuntza propio diferenteak, ez? Japoniaretik oso diferente direnak. Eta guretzako zen momentua eta zen modua Euskal Herria kokatzeko mapan, ez? Bai. Ez genuen nahi esplizituak izan horrekin. Mexikar horrek edo italiar horrek dokumentala ikustean dokumentala ikusiko du, artista bat ikusiko du, eta ez genuen nahi azpimarra egin euskalduntasunean. Ze guretzako edo gure diskursoan euskalduntasuna da munduan txertatuta dagoen beste bat, ez? Eta ez genio nahi horri bereziko indarra eman. Baina Okinawa iristen garen momentua zan Euskal Herriaren ispilu hori egiteko momentua, ez? Eta hor ikust hor Okinawa azalduz, Okinawa zer dan azalduz, azaltzen dugu zer dan Euskal Herria, nolabait, ez? Eta hor da badaude artisten arteko elkarlan batzuk musika hizkuntza bezala erabiliz oso polita dianak. Adibidez, Miako Irlako artista batekin abesten du Mikelek, eta artista horrek Miako Irlako hizkuntzan hitz egiten du, eta Miako Irlako hizkuntza oso jende gutxik hitz egiten du. Beira. Irla hortan bakarrik hitz egiten bai. Da. Da arxipelagoan dagoen irlatxo bat. Eta oso kurioso esan zen, ze kontzertua eman zuten Mikelek eta berak, Najako sala batean, bai. Eta inork ez ziren ulertu hitzik. Itza. Baina musika bai. Eta jendea hor ikustezan musika lenguaje moduan. Claro. Okinawa aipatu dizut, entzun dugulako bertan emanen dutela. Ikusiko dela, bai, filma, bai. Ala da. Hortan, emango da seguro, ari gara ba, gestio lanetan non eta nola emateko, ez? Eta bueno, nik uste ba, urrengo sei hilabetetan pixkat aukera aukiko degula munduan zehar mugitzeko. Aigia konfirmatzen gabiltzaia hainbat leku eta bueno, espero dugu sei hilabetetan ba, hainbat jaialditara eraman eta gero martxoan estrenatzea pelikula. Ah, orduan orain Donostiako zinemaldian estrenatzen dugu, zinemaldi edo jaialdi ezberdinetan ikusteko borrokan zaudetela esan dezagun. Bai, bueno, hor gaude. Ba, baina gero martxo aldera. Bai. Aretoetara. Hori da, bai, aurkeztu gain bat jaialditara, eta, bueno, espero du konfirmatzea lemailen, ba, ze nun izango garen, ez? Eta gero, martxoan, ba, zinema aretoetan estrenatuko da, bai, Euskal Herrian, eta bai, Madrilen, eta Bartzelona. Eta margolariaren boom guzti hau bukatzerakoan, beste proiekturik baduzu orain eskuartean, esan duzu ez dakizula zinemagile daukazun zure burua. Ez, a ber, eske lotza ematen du, de repente jartzen zuten, no, eske musikaria da, ez dakit zer da, eta kazetaria, eta zinegilea, eta bueno, gauza asko. Ez dakit nik. Proiektua badaude, bai. Bueno, etorriko dira orduan. Badaude, lanean vale. Gabiltza, baino. Baina, bueno, hori lasai hartu berdea gozak, ez? Lehenengo hau digeritu eta disfrutatu margolaria aurkezten, da jendearekin izketan, ze nire ustez, momentu gratifikantena da entregarena, ez? Bai. Mikelek publikoari entregatzen dionean bere disko bat, eta publikoak hori bere egitea. Eta espero dugu margolaria dokumentala ere, ba, publikoak bere egitea, ez? Hori izango litzake premiorik onena. Bueno, espero dugu orduan guk ere bere egitea publikoak eta zuek gozatzea, zuk esan duzu bezala. Oier, plazer bat, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Plazerra nirea izan da. Ba, eskerrik asko.